Edizio berezia da urtengoa, izan ere 2000 urtean sortu zen bai euskarari, ziurtagiria. 25 urte pasa dira harrezkero, aurten berritasun modura gainera, sariak ematera etorriko dira aurreko urtetan irabazle suertatu diren hainbat eragile eta lagun. Guretzako ohore bat izan da sari hau jasotzea, eta gure helburua da euskararen alde lanean jarraitzea. Ez dago egez iparaldean euskara erabiltzea, baina segituko dugu birabazi arte ez da. Eskerrik asko, bai sari honengatik, eta baita denbora guzti honetan zehar indako lan guztiengatik ere. Uste dut, inor txalotzekotan taldea dela txalotu beharrekoa, eta zuek komunitate bezala egiten ari zareten lanagatik. Beraz, segi aurrera, segi komunitate hau zabaltzen eta segi gogo handiz lanean, zegoendik ere erronka handiak daude aurrera begira. Mila esker, Aurtengo bai euskarari laguna, Pello Reparaz. Eskerrik asko benetan, bihotzez, mila esker, asko eskertzen dut hau, eta zuen guztion lana noski. Eta hemen naiz, alako, azken garaian eman dizkidaten sari guztietatik denetan garrantzitsuena jasoaz. Gauza ederra da hau, niretzat, benetan, Euskal Herrian bizi eta lan egiten duen pertsona oro da Euskal Herritarra. Eta bi horien arteko ezberdintasuna eta distantzia murriztera bidean lan asko dugu egiteko, beraz, jarrai dezagun, mila esker, gora gutarrak eta eutxi goiek jendiek. Opai!